Esan bezala, eskerrik asko, eta por cierto, urte berri ondenoi, honantz egin duzuen komunikabide zein kasetarioi, gure bitartekarion deialdiari erantzunez. Gaurkoan, Euskal Preso Politikoaren kolektiboaren bitartekarioen batera, azken hilabeteotan Espainia eta Frantziako espetxetatik kaleratu berri diren preso ohi multzo zabalarekin agertu gatzaizkizue. Hemen, gurekin direnen artean, Espainiako auzitegi gorenaren doktrina hoiak afektaturiko lagunak daude. Gogora ekarri nahi dugu, Espainiako salbuespeneko tribunalek inposatutako zigorra beteta zuten presoen espetxialdia modu irregularrean nola luzatu duen, eta zigorra luzatzeko legez kanpoko politika horri Estrasburgok amaiera nola eman dion. Aho batez, hain zuzen, gobernu espainolaren espetxe politikak oinarrizko eskubideak urratu dituela erabaki du. Legearen kontrako zigor erantziarekin amaitzea agindu du Estrasburgok. Eta hemen dira, zuen begi aurrean. Presoen kaleratzeak, drama eta derrota politiko gisa bizi izan dutenek, gertaera ezin irentsi ibili dira, sekulako kanpaina politikoa astintuz. Impunitateaz mintzo zaizkigu, 30 urte bitarteko espetxealdia eta nolako espetxealdia jasan behar izan dutenen kasuaz ari direnean. Kideak eta senideak bidean nola geratu diren ikusi dutenen kasuaz ari gara. Impunitate zantzurik ez, zigor gogor eta erantzia baizik da jasan behar izan dutena. Impunitatea diogu, impunitate osoa, estatu aparatuek eta haietan murgildurik aritu direnek izan duten azken hamarkada luzeotan. Egun ere, halaxe jarraitzen dute. Gatazkaren beste aldean, inolako presorik ez egoteak garbiki erakusten duen bezalaxe. Presoen kaleratzeak modu positibo eta eraikitzailean hartuak izan daitezen, deialdia arduratsua luzatzen dugu hemendik. Apaltasunetik, gatazkan parte hartu izan duenak asko du eta aportatzeko. Gatazkaren konponbidean aurrera egiteko alegia. Kolektiboak udan zehar eztabaida sakona eraman du aurrera. Joan den asteburuan bere mintzakidetzaren izenean adierazpen baten bidez ezagutzen eman ditu hausnarketaren ondorio eta erabakiak. Zalantzari gabe bidea egiteko ibilbide zabala eskaintzen dutenak. Adierazpenean espreseki jasotzen den gizan eta datosten asteetan gogoetak eman duen posizio politiko berritzaile hori euskal eragile, sozial eta politikoekin jorratzeko konpromiso hartu dugu Euskal Preso Politikoaren kolektiboaren bitartekariok. Hain zuzen, presoen eskubideen aldeko dinamika sozial eta politikoa agenda politikoan bete-betean den testu inguru honetan hilaren 11-erako hitzordua erreferentzia nagusi dugularik. Hona etorri gara beraz, une politiko garrantzitsuan. Iritzi publikoaren aurrean hainbeste hitz egin den doktrina eta hark eragindako presoekin. Azken 30 urteotako borroka eta enfrentamendu politikoaren lekuko eta sujetu direnak. Haien hitzak aurrera begirako ikuspegian garrantzitsuak diren uste osoa dugu. Urte eta garai berriari begira, ekarpen baikor eta eraikitzailea direlakoan daude. Egunon eta mila esker etortzeagatik. Kontzientea gara gure hitzek sentimendu kontrajarriak sor ditzaketela. Bati baino gehiagori ezin egona sortuko diotela. Hartara,
arduraz arituko gara, borondate eta ikusmira baikor eta eraikitzailearekin hainbeste urteren ondoren berriro ezagutzen ari garen errealitate sozial eta politikoari ekarpen xumea egiteko konfidantzarekin. Esan behar dugu, esker honeko sentitzen garela gure herri eta auzoetan eman zaigun harrerarekin, jasotako berotasun eta arduragatik zordun garela gure herriarekiko eta herrikideekiko. Espetxe urte asko dira gure bizkar gainean daramazkigunak. Hemen bildu garenon artean bakarrik 1501 espetxe urte inguru. Hoietatik 200 espetxe urte Estrasburgok ebatzi duenaren arabera legez kanpoko zigor erantzi gisa. Salbuespen lege eta neurrien jomugan izan gara. Sakabanaketak eragindako heriotz eta minaren lekuko. Baina espetxealdi azaratago gatazka politikoaren ondorioak ere daramazkigu gure baitan. Borrokaren lekuko eta subjektu izan baikara. Jasan eta eragindako sufrimenduaren hartzaile zuzen izan garen bezala eta halaxe aitortzen. Askapen prozesuaren bilakaerak borroka armatua behin betirako usteko etaren erabakia ekarri du. Norabide horretan ezker abertzaleak bere ildo politikoa berregokitzeko erabakiak hartu ditu. Orain gutxi arte preso ginelarik EPPKaren kide izan gara, eta haren eztabaida eta erabakiekiko atxikimendua izan dugu. Azken urteotan EPPKak ere bere posizionamendu politikoa egokitzeko egin duen ahalegin handiaren parte aktibo izan gara. Aurreko asteburuan EPPKak bere adierazpenarekin azken hilabetetan eraman dugun eztabaidaren ondorioak argitara eraman ditu. Salatu behar dugu zenolako baldintzetan eman behar izan dugun azken eztabaida. Berezko baldintza zailei jasarpen zorrotza gehitu behar zaio eta intoxikazio informatibo iraunkorrak lagunduta. Hala ere, EPPK gai izan da eztabaida bururaino eramaten, ondorioak atera eta erabaki sakonak hartzen. Ezagutzera emandako erabakiekin erabateko adostasuna azpimarratu nahi dugu gaurko agerraldi honetan. Ezker Abertzalearen ekimenez, irekitako agertoki politiko berriarekiko gure konpromesua erabatekoa da. Gatazka politikoaren ondorioekiko guri dagokigun erantzunkizun osoa onartzen dugu. Gatazkaren konponbidea baina ikuspegi integraletik garatuz etorriko da. Gatazkaren erro politikoari heldu zain zuzen, eta hori Euskal Herritarrok gure geroari buruz erabakitzeko dugun eskubidean datza. Normalizazio politiko demokratikoak lortzera goazen oinarrizko eskubide hori gauzatu ahal izatea eskatzen du. Kolpe batean multzo handi bat kaleratu gara. Baina multzo handiagoak Frantzia eta Espainiako espetxetan jarraitzen du oraindik, eta egoera konpontzea premiazkoa da. Gatazka armatuaren aroa amaitzarekin batera, haren ondorio guztia konponbidean jarri behar dira. Salbuespen neurria bertan bera geratu behar dira, eta eskubide oro aitortu. 2014 honetan, sakabanaketaren 25. urteurrenak espetxe politikaren aldaketa ekarri behar du. Gure senide eta lagunak zigortzen dituen sakabanaketarekin amaitu behar dugu. Presoak Euskal Herrira ekarri behar ditugu eta azken presoa etxeratu. EPPKak iniziatiba politikoa erakutsi du. Orain jendartearen momentua da, kalearen momentua. Gure esku dago blokeoa pitzatu eta urratzea. Herritarrak, eragile sozial eta politikoak, alderdi eta instituzioak, guztion aleginarekin Espainiako eta Frantziako gobernuak mugiarazi behar ditugu. Presoen egoera konpontzeko eta oro har gatazkaren ondorioak konponbidean jartzeko EPPKaren mugimenduaren balio politikoa nabarmentzen dugu. Euskal eragile sozial eta politikoekiko EPPKak hartutako konpromisoa azpimarratzen dugu. Aurrera begira ezbairik gabe eremu zabala irekitzen du.
beste eragile inplikatuekin batera mugimendu berriak ekarriko dituena. Guk, EPPKak aurrerantzean emango dituen urrats eta ekimenak kanpotik bultzatzeko gure konpromiso pertsonala ere adierazten dugu. Izan ere, urte luzeotan, salbuespeneko espetxe politikari eta eskubide urratzaileak diren lege eta neurri orori aurre egiteko izan dugun grina berberarekin, konpromiso berberarekin eta ilusio berrituarekin, gure herriak oraindik jasaten duen zapalkuntza gainditzeko eta merezi duen askatasuna lortzeko lanean jarraituko dugu. Maila sozial, ekonomiko eta politikoan topatu dugunen gizarte aldatuan herrikideekin eskuz esku. Gutako bakoitza urtanta gara, itsasoa mugitzen laguntzeko. Daukaguna eskaintzen dugu, gure esperientzia eta bizipenak gatazkaren konponbideari begira eta proiektu politiko demokratikoaren mesedetan jartzen ditugu. Askapen prozesuan, ezker abertzalearen autu politikoan, ekarpen xume eta eraikitzailea egiteko erabakitasuna dugu. Euskal presoak Euskal Herrira,